bertsolari zaharrak esaten zuen, ai, liberté, egalité, fraternité, hiru gauza horiek egia balite. Noski utopiaren aurrean gaude, eta utopia hori gauzatu arteko onik ez dugu, baina denok, uste dut, bat etorriko gerala, ez direla bat ere printzipio txarrak hiru horiek. Egia balite eta hortan saiatzea erizateke txarra. Heinrich Boll, idazle alemanak zioenaren bidetik. Neuk ere, neure egin nahi nuke lan hori, idazle moduan. Eta da, gizalerezko hizkuntza bat egituratzen lagundu, egituratzen kolaboratu, gizalerezko herri batean. Ikasle batzuek galdetu zioten behin konfusiori. Nondik hasiko zinatekezu nazio bat gobernatzen? Eta konfusiok erantzun. Hizkera hobetuko nuke. Ikasleak harrituta gelditu ziren. Eta esan zioten, erantzunak ez zuela zerikusirik galderarekin. Konfusiok beharrezko argibideak eman txizkien. Hizkerak ez badu zehaztasunik, esaten dena ez da pentsatzen den bera. Esaten dena ez bada pentsatzen den bera, orduan ez dago benetako obrarik. Ez badago benetako obrarik, nekez loratuko dira artea eta morala. Artea eta morala loratzen ez diren tokian, ez dago justiziarik. Justiziarik ez badago, nazioak ez du jakingo zein den bere norabidea. Zutan eta galbidean dagoen ontzi bat izango da. Horregatik guztiagatik, ez barkatu hitzen bidezko injustiziarik. Nazio bat gobernatzea baldin bada auzia, hizkeraren zehaztasuna da garrantzitsuena.